Estadio Nazional berrian eman zitzaien hasiera atzo Olimpiar Jokoei. Hori izango da estadio nagusia eta 1964koaren gune berean berrera iki dute. Irekira ekitalia ez ezik, itxiera ekitalia ere han izango da eta baita besteen bat kirol jarduera ere. Baina Tokioko Olimpiar Jokoak zerbaitetan nabarmentzen badira, datu deigarriengatik nabarmentzen dira. Egoitzak ere asko izango dira, 43. Hortaz, Estadio Nazional berria zarago, beste 42 egoitza ere izango dira. Bi gune nagusitan kokatuko direnak, ondarearen eremua batetik eta badiaren eremua bestetik. Azken hori da gunerik handiena, 13 egoitza osatua. Bigunen baturak infinituaren ikurra sortzen du, jokoen iraganaren, orainaren eta geroaren arteko lotura simbolizatuz. Gune hori ez gain, beste hainbat egoitza ere izango dira periferian, baita Tokiotik kanporen. Saitama, Yokohama, Fukushima, Sendai, Sapporo, Enoshima eta Izu hirietan hain zuzen. Egoitza horietatik guztietatik, 24 aurrez eraikita zeuden, gainontzeko akordea Olimpiar Joko hauei begira sortu dira. Batzuk handi baterako bakarrik erabiliko dira, baina beste batzuk iraunkorrak izango dira. Datozen egunetan, egoitza horiek hartuko dituzte Olimpiar Jokoak, eta kirolez kirolez ezik iri-ziri bidaiatzeko aukera ere emango digute.